Kaixo artistak, zelan goaz letrekin? Gaur, letrak alde batera utzita, silaba berezi batzuekin hasiko gara, trabadak deitzen direnak. Eta gaur, tokatzen direnak dira, errerekin osatzen diren silaba trabadak. Kasu honetan, ez dute zer esango. Frogatuko duzuzuk? Esan duzu, orain nire txanda. Mir, lur, gor, ar, ter. Ze moduz, ulertzen duzu? Eta gaur, testutxo bat daukagu, non silaba berezi horiek agertzen diren. Baina testoa irakurri baino lehen, estrategia batzuk egin alditugu. Begiratuko duzu irudia? Irudia begiratuta, zeren inguruan uste duzu hitz egingo duela? Nortzuk agertzen dira irudian? Oso ondo, txoriak. Orduan txoriak izango dira protagonistak? Eta non daude txoriak? Beno, oso ondo, zuhaitzean daude. Baina badakizue nola deitzen diren atal hauek? Nola deitzen dira zureak? Ibiltzeko eta idazteko erabiltzen dituzunak, besoak eta hankak. Nola deitzen dira? Gorputz adarrak, oso ondo. Zuhaitzak ere bere adarrak ditu. Eta nola daude txoriak? Pospozik ez da hor? Pospozik abesten, agian jolasten. Ea ba, isilduko naiz, saiatuko zara zuk irakurtzen? Agian bideoa pausatu, ezta? Eta orain, nere txanda. Auzoko parkean, bada pago bat, altua eta lerdena. Pago hori, txori guztien aterpea da. Haren adarretan, gordetzen dira, atxeden hartzeko. Auzotar guztiok, oso maite dugu parkeko pagoa. Aizue sekretutxo bat? Ostoak begiratzen badituzue, hau ez da pago bat. Hau aritza da, aritz bat, bai? Bazen egiten ez da? Balo. Ai, liburu. Beno, agian hitz baten bat ez duzu ulertzen? Baitu, altua eta lerdena. Lerdena da, hori, zuhaitza, lerdena dena, ez da? Ez dana oso erraz apurtzen edo erortzen. Gero aterpea zer da? Etxe baten modukoa, ez da? Gustura egoteko leku bat. Horrezagaitik haiekor gordetzen dira, ez da? Eta atxeden hartzea zer da? Nekatuta nago, atxeden bat hartuko dut. Zuek patioan adidez atxeden hartzen duzu, ez da? Deskantzatzen duzue. Oso, no? Beraz, nolakoa da parkeko pagoa? Zer egiten dute txoriek haren adarretan? Egin duzu, ez da? Nolakoa da? Oso ondo, lerdena eta altua da parkeko pagoa. Eta zer egiten dute txoriek haren adarretan? Txoriak gordetzen dira haren adarretan. Ondo erantzun duzu? Ai, ama, baina ze ondo irakurtzen ari zaren, gero eta hobeto ulertzen duzu. Beraz, hementxe daude zuhaitzaren atalak eta jarri behar dituzu, ezta? Non dagoen borra, non dago burua, non daude adarrak. Oso ondo, hau zeraen borra, hau ezek dira adarrak, eta hau burua. Eta zenbat buru duzu haitzak? Bat, ezta? Eta enbor, beste bat, baina zenbat adar? Ingo duzu bat birula bosi zazpi, ala, adar asko, pillo bat, makina bat, amaika, haunitz, bai, pillo bat. Oso ondo. Beno, honekin, trabadak, praktikatzen, hasi gara. Ea zelan egiten duzun zu. Beste bat arte.